Hau ba, aspaldiko. Egiz esan bideo hau oso laburri izango da, ez dauelako asko, baina bintzet, nik benetan postasunez egiten dut, zera, garabukot, ze holan ia, perretxiko sale guztiok eta animetan garen, ze, kriston postasun hartu hot. Behiu, txibata pilo badauz, gurien preziatu ediez benetan, jendiek batzuk ez dure hartzen, baina guretzat gozoa diez, eta gero, txikitsuek. Ez dauz asko, bat ikusiote horkatza janda, baina kriston postasune. Bakizue. Presteu, zestile eta venga, ia gehiago dauen, baina, bueno, ez dut uste. Ez dago asko, baina amanita muskaria bat ikusiot, bueno, beste kontu bada. Hoize, venga, ia ez beste zeu zetopetan dodan. Bueno, emoten dugu ez dagoela gehiago, baina, bueno, bintzet, zeu zer badau eta ikusten da bat horrela. Arazoa da egoizi dauela. Eta hau da gure etxairik handizenetakoa. Eta ikusten da, atzo buelta bat emon nuen, ez nuen, ezer ikusi. Eta gaur ostera badau, baina gero, egoizi honek, bueno, ikusiko baina, azte bururako eurizei dakar, ia, venga ba, ondo ibili, danimo!